Ia hilabete mageruen Sanpek eta biok amairu kanta aukeratzen. Oso lan ingrato izan da. Inoizko astuna hain zait estudioko lana. Baina, bueno, zorionez enaiz bakarrik egon entzut eta lan hortan, eta bere aukidut bi lagun izan gara, eta bere lizpidakin eta nirearekin hautatu izan ditu amairu kanta, asko kostatu zaigu. Nik esaten nion, jakin banu bi kontzertu erratuko nituen, ezta? Baina danak grabatu genituen eta danak entzun genituen. Eta gero egon da nahasketa prozesu bat, bueno, soil samarra baina ere nahiko nekeza, eta bukatzen dela edizio lana, ez da hor. Ba, bueno, Sanperi eskerrak emate baino ez daukat, egindako lanagatik eta bere implikazioagatik.